Maite zaitut, maite, maite zaitut. Pila, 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 patata tortilla. Maite zaitut, maite, maite zaitut. Ilakiraino eta buelta maite zaitut. Baina batot, hor dago amets, askoitiarra, eta gaur maiatzak 10. Bere jaunartzea. Amets, ondo pasa zure lagunekin eta zure familiarekin. Gozatu egunaz, eta ezaztu zudurgorriok ere, ilargiraino eta buelta maite zaitugula. Beti izango gara zure lagunak babarrena. Jakorra, laia, polita eta maitagarria zarelako. Aupa, Amets! Aupa zu eta gora Euskal Herria. Gora! Maite zaitugu. Bai. Iepa, Amets, zer, hor jaunartzea doin bar duzula eta, baina xintxo prestatzea da, do puesto por el ayuntamiento. Mira, lo dira que no la iten barri, mira, Ametxe, konkistatzen guztik, Ametxe, gau bar. Bueno, emesto este hortekin badakizu, utzi Eliza eta torri gurekin. Han, hartu gehitzu, ostia korrela, eta hemen beste modu batian. Eta ni baldin manan, are gehiago. Bueno, ondi izan eta besarka handi bat, agur bat ez? Ondo Agur, aio. Agur. Amets gaiztoak izango dituzu gurekin. Bueno, hemen gehala, miren, yeha! Baina nola jatez godo Ameriketan, hemen... Bagoaz Euskal Herria! Hemen gaude, herri txiki... Inferno hondi! Eta zuzea, miren... Nogales! Tú sí que vales! Yeha! Kaixo, Amets! Bueno, txibatu diez, zure jaunartzia dela, gaur, eta, primeran pasa, ondo pasa, famili guztiakin egon, lagunakin jolastu, eta aber opari asko ekartzeizkizuen, bale? Ondo portau, hori bai, bale? Aio! Arroba dago kantauri itxasoa. Nizuta zala nago, txarri da zuzte zure kananoa. Arroba dago kantauri itxasoa. Nizuta zala nago, txarri da zuzte zure kananoa. Haupa, Amets, egunon, Italia Atletik, zeuri mensake bisaltzen, barai gaur egun handixe dozuleta, como niñoiko egune, así que, espero egunaz disfrutati eta ondo pasati. Beste baik, besarka bero bat eta ondo segi. Agur, Amets. Kaixo, Amets, zer moduz? Zorionak, komunizio itxikan. Espero dut egun edarra pasatzia, zure lagun eta familiakin. Eta hori zen, besarka handi bat hemen talasetikan, bale? Asko zain du! Agur, agur! Txuri urtin maitea, txuri urtin aurrera, beti maite, maitea, donostiarra. Txuri urtin maitea, txuri urtin aurrera, beti maitea, donostiarra. Aurrera mutilak, aurrera Gipuzkoa, aurrera... Haupa, Amets, kontatu itxoritxo batek realeko fana zehala, beti gote zehala hor guri jarraitzen, daneri batez ere animatzen, así que, asko eskertze izut, eta, bideotxoa bialtze izut espero ilusia itea, eta, jaunartzeguna daukazu
pillar, así que, bueno, ondo pasa, asko disfrutatu eta besarka potol bat, dale? Venga, agur.